Alkizago herriak artistei sormen prozesua gauzatzeko espazio eskainiko die sormenaren kabia proiektuarekin. Artistek hausnarketarako, sormenerako eta lanerako gune bat izango dute Alkizak eskaintzen duen landa ingurunean. Faus Alkiza Interpretazio Zentroan egin dute ekimenaren aurkezpena. Alkizak bere herri nortasuna eta herri garapenerako daukagun proiektua Fagus Interpretazio Zentroaren inguruan, zentro hau ardatza hartuta horren inguruan kokatzen dugu. Hiru elementu horiek lotzen dituna, natura, gizakia eta kultura. Aurten batez ere aposto handia egiten nahi gea, hasi ginean lehenago ere bai, baina dana batera ezin izan dugu, hirugarren ardatz horretan, kulturarena, kultura beti ulertuta beste biekin harremanetan, gizakia, hemen bizian gizakia, eta naturarekin harremanarekin. Proiektu ambizioso batekin hasiko gea, modu xume batean oraingoz, baina ambizio handikoekin eta izango dela hori, Alkizako sormenaren kabia sortzea, nolabait, espazio bat, beta, lekua, unea, aproposa ematea, edozein artistai, edozein kulturan lan egiten edozeinei, Alkizara etortzeko, tartitxo baterako, eta hemengo inguruarekin bere sormena nolabait astintzeko. Beti aipatzen den elkarlan publiko-pribatu horiz, erakustean nola egin daiteken, eta batez ere horrek diskursotik haratago erakusten du, nolatan ikusten dugu proiektu honek daukala zerikusia herriko garapenarekin. Proiektu horretan herriko eragileak ere tartean direla, bai Urmara Museoa bera, Garazi Inazio Urruzula Txakolindegiko kidea da, eurek ere parte hartuko dute, baita Lete nekazaletxeak ere, Alkizako ostatu ere parte izango da. Gaur ireki dugu izen emateko epea, abuztuaren 6 arte ireki egongo da. Proiektu artistikoak aurkezteko epe bat izango da, adinez nagusia izatea izango da baldintzetako bat, hortik aurrera izan hemen Euskal Herrikoa, izan atzerrikoa, proiektuak guztiak onartuko dira, edozein disiplina artistikotako proiektuak onartuko dira, beti ere Fagusen 3 ardatzak, natura, gizakia eta kultura 3 ardatz horiek errespetatuz eta jakina eskaintzen ditugun baliabideetara moldagarria izan beharko da. Proiektu bat aukeratuko dugu, guztien artean bat aukeratuko dugu, eta artista horri Alkiza bertako Lete nekazaletxean 15 eguneko egonaldia eskainiko zaio. Horrekin batera beka bat emango zaio, mantenuko gastuei aurre egin ahal izateko. Eta elkarkidetza horren ondorioz, artista horrek aukera izango du, bai Urmaran bertan lan egiteko, han espazio bat egokituko zaio, eta baita Inazio Urruzula Txakolindegian ere. Hemen, holako artista bat izan da Koldobikaren aholkularitza ere jasoko luke. Natura, gizakia eta kultura hori errespetatu beharko duela, beraz, sorkuntza prozesuan adibidez, ezingo du ingurumenari kalte egin diezaioken produktorik edo prozesurik erabili, herritarrak ere errespetatu beharko ditu. Zer hartuko dugu kontuan? Proiektuaren originaltasuna. Hortaz gainera, berak pertsona horrek zen nolako interesa adierazten duen, sormenaren kabian parte hartzeko. Gero, esango dizuegu, irailaren 3an, irabazlea edo aukeratutako proiektu hori saiatuena zein izan den jakitera ematen dugunean, bertan jakitera emango dugula ze epaimaikidez osatutako epaimaiak hartu duen erabakia,